Ba, kaixo? Kaixo, egunon eman digula gure jangoikuek. Egunon eman digula gure jangoikuek. Anta, bitxu, baina gure jangoikoak. Bai. Hori da, goizen torri taberna, eta kristelak eta garbitu, eta hemen, etortzen naiz, ilusio batekin. Egunen baten, printze urdinen bat etortzen zaten. A ber, barkau jaz, jangoikoa, printze urdina, nila hemen pixat zorain naiz. Esan diazu taberna etortzen zehala, ze kafi hartzea da? Hau da, garoa, azpitiko, nire lantokina. Nik hemen txeite lana. Taberna honetan, baina kontu da, egunero, ilusio batekin etorri behar du pertsoniek, eta orduan garbiketa bat emate jot, printzipe hola, amitzetazko pertsonako show bat etortzean. Esaten naizea, kristala garbitzen naizea bitartian, hemendik printze urdin bat pasako ala? Bueno, ni neuk ez segule itxaropenak galtzen ez, ikusetelako, urtire luzi izetea eta pertsoni bere poza berrizetu, eta printzipe goxo bat etortzen zaten, no? Goxoa? Ai, hombre. Aizu, nahi ilusi jori asko guzet, ze lanea etortzeko ilusi jori, goizian goizo jaiki. Jainkuai eskerrak eman, o egunonak eman, eta gero, kristala garbitu, nola garbitzen juzu? Ni kristala lehenengo eskerrea. Lehenengo eskerrea. Eta geho eskubira, hori da. Baina movimento pixkatekin, no, gabe? Xo, normal. Eskerrea, geho eskubira. Bale, eta zemat urtzen mazkizu, hola? Honea, hasi nintzen, oindala 22 urte, tabernan lani. Eta 22 urte hauetan printze urdinek esan da saldu? Ez egit. Honek demorikin sartzen nahi nahi zen honekin exigentzik gehiagi dagoetan. O bestela, neu rarotzen niguela. Ziko nintzen du, ez egit. Ez da hori momentu topau gintzen. Ainoa, esan dezu, ni atento. Ainoa, ni miren. Kaixo, ni naiz, Ainoak da launak eta tutu deitzen izan, bekaitxizena dauketa, azpeitilen. Tutu? Bai. Tutu, ze bat? Txikitan, trezikloan hau genuen, eta tutu bat jotze zuen. Eta horretik gizon batek izan zian. Aizak, horrein tutu zamertzen hau eta olaxe ezautzen dabe. Hori herrin ez du, jende asko jakingo. Hemen printze urdina izai gara, dana urdina da, kasuzu? Kotxiare urdina? Bai, oindela demora bat, suerte txar bat egin nun. Eta, launak pila laundu ibe moralez. Eta, hain laun mundiala dazkat, ze kotxio, paritu zireben. Kotxe hau lagunak errean lautakoa da? Bai, alaxe. Guztuan hau egin ezan. Hau ez da zen kotxe, Bitu, kotxe aldin bazia, da haundile, urdine, tetxo solarra daka. Tetxo solarra? Ez que ni txikita naiz daina izaliatzen ikustea. Hemen bai, tetxo solarra. Hori da, politik izango litzegin hori. Guztoko pertsoni hartu, mendire jun, izerra ikusi, goxo. Printze urdina, kotxe urdinian, izarrak ikusten, gau urdin baten. Ederra izango litzegela irutze zan hori. Ez da zure kolore favoritua urdina izango? Bai, alaxe da, Bale. Argitasun ematik eta postasun ematik. Bai. Berri kasu kotxea. Beste kotxeek 20 urte intiztenan. Hogei urte. Eta kontu zan, oso histori kuriosu dugetela hor. Ekarri eta, karo, ilusio izatea kotxe berri hori ekarri etelako, eta biharrengo unien, ertan den lehioa eta, proa ingoia eta kotxe buelta bat ingoia eta, behitzeten da, kotxe balta. Nuntzio kotxe da. Atia mai hotzete joete da, izu, holatala kotxe balta zer da, gu arantzazura guez, suerte hon bat egitzeko kotxe bedinkatzea eta, bueno, bale, eta hilebetea, kolpe harra, mane jo zara suerte hona izen egitezan. Aizu, eta hau bedinkautan da kasu? Ez, hau hondiken ez dut bedinkau. Zer irutu zukar bertan bedinkatzea aldi. Bedinkau kaleo? Beiga! Tabernan da urata egoi, zaitu bazpare? Hementxe, bai, ontxarte. A ber, printze urdinen bat pasatzean. Ene, Ainoa baino. Zapen, atorrela. Bedinkatzeko, kotxori suerte hon bat egitzeko. Balde eta guzti. Eskaerak ingo eskilo. Bai, osasune laundu izaula eta suerte hon bat egi izagula kotxekin. Eta printze urdinak intzo zein berko deu. Baita, etortzean. Aber, kopiloto hon bat etortzezako. Hori da. Favorez, printze urdin bat hemendik, mesedez kotxe urdin ontako. Favorez, asidente gehiago ez. Ez. Ta multake gutxi. Jo tabernatik endatare ezautzu ditut, normalin multa jartzen duen pertsonak eta ategine tratuko xugite iteu. Printze urdinak eta municipalak zaitzei duenak. Izenare jarri berko jau. Printzipe urdina jarriko jau kotxi izena. Printzipe urdina? Bai, Printze urdina. Orduan, printze urdin hontan, beste printze urdin bat nahi deunez. Oso ondo, favore harrein diezu. Hala. Etorri momentu batien, handi erautziko izut eta zer dagoeten maleteruen. Sorpresaz betia doa, Ainoa.
Hemen, Euskal Herriko harri ezberdinak. Euskal Herriko harri ezberdinak, Euskal Herriko harri danak dazka hemen. Zenbat harri dazkatzu hemen hor diazu? Bai, guztu eragutziko nizuken, nola egitean jasotzie animako altzinaken. Animako ez naiz, pa? Probaketi ingo dugu. Guazen. Beiga, guazen. Bueno, listo gea. Hemen, ez du harra eta azpitearra. Euskola belak. Ez di bildurtzegue. Bueno, leheneko enbertito pixet gerretik eta zeatu. Gerriak. Hartu anaza. Abetxu, hau zeiteko ere, kristala garbitzeko ere. Leheneko enberko dintzenak, Bai? Ola, hanka jarri. Eutxi, honea karri. Oso ondo, haino, oso ondo. Ola zeatu. Gerrilla ondo, hijoa, gerrilla ondo. Bai, Vale, gora. Eta gora. Vale, eta bai? Eta, txaka. Buelta. Buelta gozoa, peman. Oso no. Vale, uste nahiko garbi gauzatela. Bai, lasai jarri. Animoa berdituz, nik animoa desak. Lehenengo, buki, zehau llegatu, eta hortik egin berdezu, arrile lurretik atea esan. Ai, ama, inoa gauza, Eta. komplikatzen naizat. Berrira, lurretik atea. Egon, lasai! Egon! Lasai! Jarra, eta eutxipio itatik da lehenengo gerrile atea. Zaila, eta bai! Bide! Hori da! Ai, no egite! Gerrile! Ama! Mire, txapeldu! Eta! Aino, aizia berdet. Lasai, hartu. Zenbat kilo asko horret? Horret dauzke, 80 kilo. Jo, ondo! Aimar irigoienek eta utzi zieben. Aimar irigoienen... Ai, hori da bere txikitako... Harria? Bai. Aizue, Aimar irigoienen harrilla jasoete. Ba, hori da. Ba, Aimar, eskerrik asko, nire lehenengo harrilla jasoet. Hori, gora gu, gora Euskal Herri!